Uste genuen zerbait egin behar genuela, emakumeok bai itsasoan espazioa hartzeko. Azkenean surfa da tresna bat. Gorputzalduntze individuala, baina baita ere kolektiboa. Gu emakume surflari elkartea gara. Emakume surflari elkartea Loiz Agirre eta Bilok sortze deu 2014 urtean. Azkenean biak kirolariak izan da, bakoitzak bere behar eta injustizietatik ateatako ideia bat izan zen. Beak surfian eta nik futbolean bizitako ezberdintasunetatik eta ikastaroak hasi udazkenean, emakume pila eta punta uzian, udaberrian, gero ez da gehiago, eta denborakin kontatu ginean bazegoela demanda handia. Eta pixkanaka hasi ginean gauza ideia eta gauzak gehiago egiten, ez? Eta 10 urte ondoren gaur da eguna ikastaroak, entrenamendu funtzionala, animal flowa, yoga, bidaiak, topaketak, bazkariak. Gipuzkoan bakarrik gaude, baina azken bidaietan Logroñotik, Zaragozatik, Bartzelonatik, bidaieta jendea etortzen, ez? Orduan sarea bera anitza eta handia da oraintxe bertan. Bai jasotzen dugula beraiek espazio seguru batean sentitzen direla, ez? Importantea dela beraientzako ere bai emakumeak erreferente izatea itsasoan eta monitorea berak ere bai emakumeak izatea, ez? Saiatzen ari gara ere ikuspegi feminista edo generokoa sartzen eta nola egiten dugu gauzak, ez? Nola planteatzen dugu ikastaroak, klaseak. Emakume surflari proiektua eta elkartea darama 10 urte eta nik uste dut izango da brotxe bat polita jende guztientzat, antolatzen ari diren jendeentzako, baina baita ere erabiltzaile guztiontzat, ez? Orduan, oso posik eta eskertzen dugu sari hori jasotzea.